Agur esan diogu Rio 2016ri, eta kaixo esateko ordua iritsi zaigu Tokio 2020ri. Denporazko falta da ordea Olimpia zuzia Japoniara iristeko. Oraindik oso fresko ditugu memorian gordeta Brasilgo txokoek utzi dizkiguten irudi gogoangarriak. Zer esanik ez Maialen Txorrauten azken jaitsieraz. Euskal kirolaren historiara igaro dira 98 segundu haiek. Hasiera ekitaldiaz geroztik Euskal kirolarien parte hartzea nabarmena izan da. Egunero izan ditugu lehian gure ordezkariak eta saiatu gara une oro haiei jarraipen egiten. Gaurkoa dugu azken programa eta uste dugu garaia proposa dela atzera begiratu eta Euskal kirolarien jardun aztertzeko. Horretarako berriako kirol saileko kazetariekin egin dugu hitzordua. Beraiek izan baitira lehiaketa gertutik jarraitu dutenak. Hasteko baina beti bezala lehiaketako azken egunak utzitako protagonistak ikusiko ditugu gure prentsaren errepasoan. Eta ez galdu Imanol Magrok eta Eneko Izteileriak utzi diguten altxor txikia. Amaitu dira Olinpiar Jokoak. 2020koak antolatzeko ardura Tokiori pasata. Egunkarietan bat gaueko amaiera ekitaldiak du leku gehien. The Guardianek dioenez, inauterik kutsua izan zuen ekitaldiak. Baita txistuak ere, hiriko alkate Eduardo Paesentzat. Oglobo brasildarraren azalean atzoko ekitaldiko irudi handi bat ikus daiteke. Horriaren behekaldean domina gehien lortu dituzten lehen 13 herrialdeak, zerrendatuta. El Paisek Espainiako selekzioak lortutako dominekin balantzea egin du. Zentzu horretan, aipatzeko da The Telegraph egunkari herbeheretarraren azala. Rio de Janeiroko Kristo Berriroslea ikus daiteke esku batean 3 domina dituela. Naizek balorazio orokorra egin du, bai jokoena eta baita bertan izandako euskal kirolarien jardunarena ere. Azken jardunaldi honetan baina banatu dira hainbat domina. Banatuian Kipchoge Keniarrak irabazi du. Keniako Daily Nation egunkarian esaterako hori da albiste nagusia. Saskibaloian, ohiko den moduan, estatuatuak izan da aurrea lortu duena. Erraz irabazi dio Serbiari, 86 eta 66. USA Today egunkari estatuatuarraren arabera, birrindu egin du estatuatuak Serbia. Kevin Durant jokalariari aipamen berezia eginez. Eskubaloian Danimarkak finalean Frantzia garaitu du. Etxita baino harro daude Frantziako jokalariak. Hala dio lekipek. Kaixo egunon. Egunon berri lagunok. Azkeneko eguna, Imanol. Sakabo. Bukatu dira, Olimpiako da. Hemen daukazuen muestra da, etxean egin dugun museo txiki bat. Hori da. Museo txiki bat, Objektu kutxunenak eta txikiriak. egun guzti hauetan pilatzen jungeananak eta esan nahi berezi xamarra topatu diogunak. Bai, Diogen ezin duen pixka bat dela dagoen, negozioan bezala. Etxatuko zuen zaborra dela, ez duela bota nahi zen. Bai, egia da. Lehenengo egunean, ia erakutsi genitun, baina egia da, guzti honetan ilusio gehiena egin diguna eta lehenengo egunetik ondo erakutsi genituna gure akreditazioak izan dira. Hau izan da, orain, babesgabe sentitzen gara ez ditugunean jazten, Imanol. Jende askok eskatu duen argazki erakusteko. Bai, arrakasta eduki du. Arrakasta izan du. Nik ez dakidana nola utzi dioten sartzen argazki horrekin. Ez dugu kendu, hiru astetan ez dugu kendu. Lo egiteko justu eta lo gutxi egiten dugunez, ordu askotan edukitzen dugu akreditazioa. Hoxe, bera, ezin dago eta eskeratu. Gero, bigarren eguna, edo lehenengoa, inaugurazio ekitaldikoa, hori ere lorpen bat ilusio handi izan zen, ez? Inaugurazio ekitaldiko sarrera da hau. Hauek dira demanda handiko, eskakizun handiko ekitaldiak izaten dira eta akreditatu guztiak ezin dira sartu. Bakarra lortu genuen, Enekoitzek nik june din berakizun, eskerrik asko, ondo kontatzen gara. Gaur, itxierako june goldin batzu, jozaitezkezu eta hau lorpera handia da, esan nahi dut kazetari asko ez dira juten eta berria bezalako edabide txiki bat entzat eta euskarazko edabide entzat lorpera handia da. Nik han esan nuen, han zegoen euskarazko edabide bakarrako ginen eta hau lorpera handia da. Oso simboliko. Gero beste lorpen bat, hau lapurreta txiki bat edo handi bat izan zen. Hau eman dugu honen berri sare sozialetan. Andy Murrayren entrenamentuan ihes egindako pilota bat armaila azpi batera juntzan eta gure gerri biguinei esker, poltsikora sartu denun. Wilson jartzen du, baina handirena da. Bai, bale. Gero beste bat, gure selfie makilla. Hau kontatu behar diogu Larari. Lara, birekin etorri ginen batekin goaz bueltan.
kontatuko dizugu zer gertatu zen bestearekin. Baina nola, caído en guerra edo lako zera Desapareció en combate. Jedi sentitzen naiz. Golferako balio du. Hor utzi dugu agerian gure jakintasuna bideoa grabatzerakoan eta gure pulso falta ere bai. Kontatuko diguzu jasotzen. Oso zaila ez da izango, baina ikusten duzu, bueno, bile gara normala bat galdu izana. Hori eskureta da. Hau da, etxera daramagun saririk preziatunetako bat. Maialeni bere dominak noskin diola ilusioa, guri bai intzigula ilusioa, bera izlari arituzan aretotik hau hartu eta etxera eraman alizateak. Badakizue euskaraz arituzala prentxarreko hartan, eta sekulako arrakasta izan dula grabatu genuen bideoak. Sinatzeko eskatu behar dugu, eta gorreko dugu altxorro zela, ez da? Bai, hori da. Urrezko domina. Urrezko domina. Eta gero besteak gehiago dira bitxikeriak. Bat, bitxikeria, azkar. Errotula gailua. Hau eskutan hartu dugun bakoitzeko, izan da arnas txiki bat botatzea. Alegia, honekin ditugu gure plangintzan ekisak, egunez egun. Hango zeran daude jarrita. Bakarra falta zaigu astelenekoa, baina gaurtik aurreratuko dugu Julen ez kezkatu. Hau da, oso bitxikeria da, Palestinako Olimpiar Komiteko presidenteak eman zigun txartela, ez? Bere, hemen osoiko da elkarrezketa itxerakoan akreditazioari argazki ateratzea izena zeine jakiteko eta ez dakit, nunbait tipo jatorra ginela ikusi zuen eta bere txartela eman zigun eta ikusi nolako txartela den, ez plastikozkoa da, baina ez da la moduzkoa, Palestina ere, diru pixkateo daukatela, galakoak inbarria, pentsa gure politikariak galakoak emango lituzte. Eta gero beste bitxikeria, hori bai dela bitxikeria erabatekoa, hori Manolek esplikatu dezala, bere abizenarekin daukata zer ikusia. Hemengo sakarina marka batek magro deitzen da. Magro Brasilioz argala esan nahi du eta bakoitzak lema txiki bat zeukan, ez ba. Magro elkar banatu zoriontasuna, magro zenduitze zure lagunak, magro izan zaitez gentila edo edukatua, berriz ere konpartitu zoriontasuna, eta honena da, magro, zure gorputzak magro berezi du. Lema ezin hobea iruditzen zait. Zanantzarik gara. Eta gero azkenekoa, hemen kazetari lanetan aritzeagatik eman diguten alako kit edo sari edo zera moduko bat egia da, gu azkeneko astean enteratu garela honetaz, ikusi ditugu kazetariak horrelako motxilekin, guk nahi genuen bat, baina ez genekin nuntu topatu. Eta jakin dugu Media Press Centerren banatzen zituztela horrelakoak, gure akreditazioarekin batera, eta ez da motxila bakarrik. Motxilarekin batera moskitoen ziztaen kontrako zera bat dago, badago belarritarako aurikular berezia betako bat, eta gero guri ilusio gehien egin diguna, Imanol. Bai, proto motxila ez du arpiduen artean zoztatuko. Batetik, dago zera bat, egiaztagiri edo ziurtagiri bat, hemen kazetari lanetan aritu garela esanez, eta gero bestetik, oroitagirri bat, titaniozko txapa moduko bat. Hori da gure domina. Da gure domina. Titaniozko domina. Titaniozko domina lortu du. Bada zeo zeteie. Plaza bat izan da. Bai, Manol, todo ben? Todo. Gure azken saioa, hemen bildu gara, Berriako kirol kasetariekin, Julen Etxeberriarekin eta Unai Zubeldiarekin. Eta beraiekin analisi txiki bat egingo dugu, Riok eman duena, eta batez be izango duguna izpide da Euskal Kirolarien jarduna. Bueno, esateko guk hasiera batean, programa hasi zena, lehenengo egun horietan egin genuen analisi txiki bat, eta zuk Julen hor aipatu zenuen Euskal Kirolariek aukerak izango zituztela batez ere Piraguako probetan dominaren bat edo beste lortzeko hor. Urruti esari bili, zure kinieletan urruti esari bili. Bai, bueno, Olimpiak joko eta egitxe aurretik ikusitako emaitzak eta normalena zen piraguismo nedotia dominen bat. Bai munduko kopako emaitzen gatik, bai kopako txapelketan gatik. Normalena zen dominen bat egotegotan piraguismoan zeuden aukera asko. Bai Maialen txorrot, bai Hande Gelosegi azkenen Maialen txorrotek gatasun. Hande Gelosegi diploma egazizun, 8. postun bukatuzun, baina eslaloma beak esatute oso zaila. Egun baten altzale lengua izan, Maialen bai justu zaikatu zen bai finalek ditakako. Osa, azkenen behaiek esatute oso zaila da, egun baten aldezu egun hona eukizun bezala finalen, dena ondo atatzea, egun txak bat, pasatzen zaizu eta orduan dena gabe gelditzen za, baina printzipioz aukera gehien hori ez, bi piraguismoko bi hori ez, eta azkenen bat bete da, eta gertu egon dira batzu, gertuena Jonathan Gastua Viejo gelditu zen laugarren, hori bai, aukera batzuk bazitune bai, baina azkenen laugarren postuakin gelditu da. Hori da, eta hori, aipatu nahi nuen, ez da bakarrik izan momentu historiko hori, urrezko domina hori, gainontzian Unai Euskal Kirolarien parte hartzea zelako izan da, balorazio txiki bat etxeko.
Balorazioa ona oso ona da. Urre bat tartean dagoenean balorazioa beti izan behar du ona. Aurretik balorazioak egin genituenean zer lortu daiteken, barra aipatzen ziren 0, 1, 2, bitik gora etzen aipatzen, eta bat lortu da. Bat lortu da, eta Julenek komentatu den bezala, Castroviejoren azkenean 2-3 segunduko kontua izan zen. Chris Froomi ez zion ilusio handirik egingo brontze horrek, Castroviejori handia egingo zion, baina bueno, Castroviejorenak alde egin zuen 2-3 segundu batik. Izagirrek 8. postua, diplomari, 11 diploma izan direla uste dut azkenean, Inigo Peñaren 5. postua, izan zitekeen eskubaloian eskura zeukaten finalerdia adibidez Espainiako Selezioko emakumezkoek, kanpoan gelditu ziren Frantziak azkenean egurra omen zielako azkeneko minutuetan. Bueno, izan zitekeen hobea, baina urre bat tartean dagoenean oso ona da, eta balorazioa horrekin gelditzen da. Eta Julen, zuk ez da utxuneri somatu duzu nolan euskal kirolarien faltaren bat proba zehatzen batian? Aurreko urteetakin, aurreko olimpiadetakin konparatuta beti, normalen belan adibidez beti ondu da, euskal kirolari beti ondu dira, gehien bat Iker Martinez eta Xabi Fernandez, horrengon ez bat ez bestia ez dira hon. Gero bai egon dira, normalen atletismoan egon dira, Mikel Odriozolan kasu badago, Nago Agirre nahi bai hon izan du da olimpiadetan, hor badaude batzuk normalen egon dianak eta horren dianak ez dianak egon, baina bueno, gero bai egia esan egon du dira asko lehen etzeudenak eta horren egon dira, adibidez Zazpiko errugbin azkenan iaia dozena erditi baino gora egon du dira, eskualoian bai dozena erdi egon du dira, azkenen batzuk falta dira, baina bueno, azkenen 37 euskal kirolari jundia, eta numerua oso ondia da. Eta bueno, euskal kirolariak pixka eta parte utzita, orokorrean Rio 2016 izan da. Olimpiar jokoak balorazio positiboa, maila hone egon da, errekor batzuk eta utzi dira. Bildurra bat zegoen, Riorekin azkenean zegoen bildurra segurtasunarena, zegoen bildurra zeginkeriarena, zegoen bildurra handia zeuden, dopinarena beti egoten dira. Eta kirol mailan nik uste dut oso onak izan dira. Denok gelituko gara, Usain Boltek egin duenakin berriz ere, 3 urre berriz ere, 9 dira jarraian, ikaragarria da. Atletismoan Thompsonek ere lortu du abiadura nagusitzea. Mofara hor dago, denok gelituko gara igeriketan Phelpsek egin duenarekin, baina Kati Ledekiren erakustaldiak ere kristonak izan dira. Batek 5 urre eta zilar bat, beste 4 urre eta zilar bat, pistan ere horre Laura Trotena ikaragarria izaten ari da eta hontan ere lortu ditu urre horiek. Horiekin gelituko gara, Simon Bilesena ere zer esanik ez, nahiz da gutxe egin zuen eta horrekin gelitu ginen, brontzezko domina lortu zuen eta ematen du gutxe egin zuela. Izarrak egon dira, marka oso onak egon dira, estatu batuetako saskibaloi selekzioak esan behar da, beti gizonezkoi behiratzen diogu, baina emakumezkoek ere oso erre sortu dute urrea. Ikuskizuna izan da, oso maila ona egon da kirol askotan, eta gero izkutuan gelditzen diren kirol horiek, ez da, 4 urtez behin gogoratzen geran horiek, izenak ez ditu gogoratuko, baina momentu txiki askorekin geldituko gara eta... Zu, Julen, zu ze momentukin geratuko zinak egonan olimpiar joko hauetan? Printzipioz, alde batetik Michael Phelpsek hildakoa eta bestetik Usain Boltenak, azkenen behar dira izarretako olimpiar joko hauetako izarra behar izan du, bai atletismon eta Simon Bilesena bai, azkenen irudia gimnasia, igeiketa eta atletismoa izaten dira normalen olimpiar jokotako kirol nagusiak eta horrengon egon du da, kirol bakoitzen izar bat egon du da, Bolt atletismon, igeiketan Phelps, nahiz eta hori bai Ledekin figura bai hon, eta bestetik gimnasian adibidez, Simon Bilesena berri bai 4 urrezko domina gazitu, brontze bat, eta urren urtetan gaina seguramente hola segituko gula. Eta zu nahi, pixka memoria fresko daukagu, baina hemendik igual urte batzutara, zerekin gogoratuko zara, ze irudi, ze bitxikeri, zer berezia? Bai, nik uste hasierako ekitaldiekin beti gogoratzen gara, baina ariketa egin da Londreskoakin zerekin gogoratzen gara, hasierako ekitaldiarekin gogoratzen naiz, eta nik uste Riokoarekin ere berezia izan zen, politia izan zen, eta hasierako ekitaldiarekin bai, eta gero aipatu ditugunak. Gogoratuko gara Phelpsen azkeneko urre horiekin, 5 urre horiekin, erretiroaren urtean, nik uste Phelpsekin gogoratuko garela, gogoratuko gara Boltekin baita ere, eta Bilesekin. Gu, Euskaldun bezala, Maialen Txorrotekin ere gogoratuko gara Castroviejorekin, aipatu ditugun horiekin ez, baina Txorrautekin bai, eta gero Bolt
Phelps, bi horiekin nik uste dut gogoratuko gara. Hori da, bueno, zer bada ez, izar handi horien artean, Maialen Txorrauten izena gogoratzea handi izango da. Bueno, mi esker, gurekin izateagatik, analizi txiki hau egiteagatik, ze berez egia esan behar dugu, analizi bat bidali behar zigutela, Imanol Magro, keteneko izteieriak Copacabanatik, baina antza denez, azken momentuan esan digute, bereak ezin izan dutela, eta bideo hau sartzeko esan digute, lasaitzeko bere familia eta lagunak, antza denez ondo omen daude. Beraz, bideo honetxekin uste zaituztegu, eta mi esker. Rioko Olinpiar Jokoak amaituta, Tokiok bereganatuko du datozen 4 urteetan 5 uztaien marka duten kirolen arreta. Japoniako hiriburuan jokatuko dira 32. Olinpiar Jokoak 4 urte barru. Bigarren aldiz hartuko ditu hiri horrek jokoak. 1964. urtean jokatu zirenan lehenengoz. Hirohito enperadorearen garaian. Akihito semea da orain enperadore. Pentsatzekoa da 2020ko joko horiek eredu izango direla. Jada iragarri dute antolatzaileek hasiera ekitaldian meteorito euri bat izango dela. Espaziora bidaliko dituzten zenbait sateliteren bidez sortua. Zufestek zeruan hartu ohi duten eremua 400 bider izango da. Orain arte ordea, hainbat eztabaidak zipristindu dute Tokioren izendapena. Istanbuli eta Madrili gailendu zitzaien Tokio, 2013. urtean Buenos Airesen egintzen bozketan. Bigarren bozketan lortu zuen izendapena Tokiok, Istanbulen aurka. The Guardian egunkariak maiatzean jakinarazi zuenez ordea, Japoniako Olinpiar Batzordeak 1,03 milioi euro sartu zituen nazioarteko Olinpiar Batzordeko kide Lamin Diak senegaldarraren semeari lotutako kontu korronte batean. Zenbait hedabidek Salt Lake Cityko 2002ko neguko Olinpiar Jokoetako eskandaluarekin parekatu dute oraingo hau. Logotipoak ere eman du 11 zeresan jada. Hasiera batean, Kenjiro Osanoren ikurra hautatu zuten antolatzaileek, baina Olivier David Belgikarrak plagioa salatu zuen, Liejako teatroarentzat berak egindako logoaren kopia zelakoan. Azkenean, Sanoren logoa baztertu eta beste bat aukeratu zuten, Asao Tokolorena. Egilearen arabera, Japoniak irudikatzen duen dodorezia fina eta sofistikazioa irudikatu nahi du. Estadio nagusia ere ez da lehen lehiaketa irabazi zuen proiektuak aurre ikusten zuena. Aurrekontuak gehiegi gainditzen zuelakoan, baztertu eta beste lehiaketa bat egin zuten. Azkenean, Kengo Kumaren proiektukoa eraikiko dute. 60.000 ikuslerentzako tokia izango du, eta adituek ukitu iraultzaileak ikusi dizkiote. Egurrezko zutabeak izango ditu, Japoniako arkitektura tradizionala ekarriz, eta estadioaren zati bat lurrazpian egongo da, naturarekin bat egiten duela irudikatuz. Kaixo Berriazale. Jose Antonio Agirre lehendakariak duela 75 urte Riora egindako bidaia errepikatzeko nuen egitasmoa pikutara joan berri da. Atzo,
nire itsasontzian zegoen kasinoan festa bat ospatzen ari ginela, atzetik segika nuen sikarioak. Itsasontzia erasotu eta hondoratzea lortu zuen. Auf Wiedersehen! Berlinen norbait atzetik segika nuela esan zidatenetik, banekien bidai hau gaizki irtengo zela. Orain, hondartza batera iritsi berri naiz eta ez dakit non dagoen. Manu Leginetxe kazetaren diak esaten zuen bidaiatzea dela bakoitzak bere burua ezagutzeko duen modurik azkarrena. Nik bidaia luze baten ondoren ez dakit non naizen. Nire itsasontziko beste pasaiariak onik irten ote diren ez dakit. Nik ordea ezin dut itsasoari begira geratu. Hemendik pare bat kilometroa behar duren punturen batean musika entzuten dut. Harantz joango naiz, behingoz non eroriten naizen galdetzera. Festa bitxi honetan galdetu berri dut, eta ez didate esan nahi izan non gauden. Ez kezkateko esan didate, zer dantzatu ez dela falta, eta arima pizteko moduak ere ba omen daude bertan. Orain, 15 eguneko bidai luze honen ondoren, agurtzea bakarri geratzen zait. Tokio 2020 arte berriazale! Lehenago ikusi dugu, ez? Imanol Magrok eta Neko Estegeriak bidalitako euren museo txikia. Eta niri hierrodan handikan Euskal Herritik inbidia pixkat eman dit. Bai. Bueno, ale ere guk ere euskal kirolari handiak izan ditugu gure programan. Eta haiei esker, haien bizipenekin, haien azalpenekin, inoiz baino gertuago egon gara Riotik. Guk ez daukago museorik. Edo, bai, bueno, holako zeozer badaukagu, bideo bildumatxo bat osatu dut. Aurrekoan goratzen zarete akatz bat txiki-txikia, erakutsi genula. Kriston arrakasta izan du. Eta, bueno, bideo bildumatxo bat osatzeko haina irudi bat daude. Hainbeste destile izango, ez da, Lara? Bai, Ander, ni bilin naiz grabatzen eta ez dakizu zenbat grabaketa egin behar izan ditugu. Ikusiko ditugu. Esan dako oso gorra. Bai, entzuten da. Ya listo, De tirón, es que Lucia... Lara, esta es la buena, Jarri zetez berriro zure tokia. Esta es la buena, Lara, esta es la buena. Bizitzaz ladara batzula hori. Gero pintxu bat daukazuz, bale? Zan da, Vicent. Es que Iñigos, Vicent Iñigo, es que hori da más Vicent. Es que ya, es que nahizo luzatu, Venga, azkar. Venga. Gerilari Singaputa... Joder, Singaputarra. Zeimoniak. Iñaki Larruskainekin, Iñaki... Laskura. Joder, Larruskaia, zapua, Larruz. Pila ekarri txuzue. Hala, venga, eseria. Zorizona, baina no... Bueno, ostra, Víctor. Igual dago grabatzen eta gero ipintzen dago dana. Grabatzen dago?
akabatzen da bila? Ba, egia esan azkenian pentsatu baino gehiago izan dira. Ba, bai. Eta, bueno, ja amaitzeko, eskerrak eman egun guzti hauetan jarraitu gaitu zuen berriazale guztiei. Baita ere, nola ez, Imanol Magro eta Neko Esteieriari Rioren beste ikuskera hori emateagatik. Eta baita ere, Danel Agirreri, azken finean bere bidaiaren lekuko egin gaituelako. Hori da, eta gu honekin agurtzen gara eta eskerrak eman zuoi, berri lagunoi eta Tokio 2020an ikusiko gara. Beste bat arte.